gure helburu ez da abertzalen arteko indar metaketa bat sortzea. Eske gure aldarrikapena ez da abertzalea. Aldarrikapena abertzale batekin daituko aginike, ba, helburutako bat izango litzekeela abertzalen arteko indar metaketa sortzea. Eske gure aldarrikapena ez da abertzalea, da demokratikoa. Guk ez da helburu politiko bat aldarrikatzen, baizik eta prepolitikoa. Hau da, edozein norabide politiko hautatu ahal izateko nahi eta nahi ezkoa dan aurre eszenario demokratikoa. Eta hori topagune bada, hori ez da helburu politiko, hori da topagune demokratiko bat. Nun sensibilitate guztik dauden. Egia da, hemen, hogeita garren mende hasiera honetan, Euskal Herria honetan, ba, utxune daudela topagune hortan, eta ez daudela sensibilitate guztik topagune hortan. Bien. Egia da baita ere, hogeita garren mende hasiera honetan, erresuma batun, eta ez esanik ez eskozin, ba, sensibilitate guztik ordezkatzen duten, zera, eremu bat badala, erabakitzeko eskubidea, hemen ez, bien, normala da baita ere, atzo hasi ginen gizarte bezala, zera, demokrazia norabideen, bien, dudik ez daukegu, pausok ematen ditu nehenen norabide hortan, utxun hori txikitzen diela, hori da asmoa ez da.